Argi dago etorkizunari begira, umeak ezinbestekoak direla, haiek izango baitira guk utzitako guztiaren ondorengoak. Gainera, umeak geroz eta prestakuntza hobea daukate. Azken urteetan umeen irakaskuntzan hainbat aurrerapen eman dira, eta ondorioz geroz eta ume gehiagok dute eskolara joateko aukera. Zoritxarrez, oraindik ume askok ez dute eskolara joateko aukera. Hori gutxi balitz, COVID-19 pandemia dela eta eskola asko itxi zituzten. Horren ondorioz, umeen irakaskuntzan eta umeen soziabilitatean atzera pauso bat suposatzen du. Gertaera hau oso larria da, eta irtenbide bat eman behar zaio. Umeei behar bezala erakusten ez badiegu, etorkizunean arazo oso larriak izango ditugu. Geroz eta langabezia gehiago egongo da. Etorkizuneko umeak ez direlako kapaz izango horiek gauzatzeko. Honek pobrezia bat ekarriko luke mundu guztian. Beste ondorio bat indarkeria izango litzateke. Diru falta eta hezkuntza falta horren ondorioz delitu tasa asko igoko litzateke. Ondorio hau eta beste askoren gaitik, orain arte jendeak egindako aurrerapenak zakarrontzira bota nahi ez baditugu, ezinbestekoa dugu umeei irakaskuntza on bat ematea. Lehenik eta behin, irakaskuntza jasotzen ez duten umeak aurkitu beharko dira, eta eskoletara eraman. Eskolak ez badaude, eskolak egiteko dirua inbertitu beharko da. Esan bezala, pandemia honen ondorioz, ume askok ezin izan dute behar bezalako irakaskuntza bat jaso. Ume hauek aurkitu beharra dago eta haiekin galdutako denbora berreskuratu. Bestalde, gaur egungo egoera dela eta gerta liteke umeak eskolara presentzialki joateko aukerarik ez izatea. Kasu hau gertatzen bada, ume hauek klaseak digitalki jasotzeko baliabideak eman behar dira. Honekin batera, gaur egun, nahiz eta baliabideak izan eskolara joateko, kalitatezko hezkuntza ez badago, umeak ezingo dute behar bezala ikasi. Hori dela eta, irakasleak ere kalitatezko formakuntza bat izan behar dute, umeak ahalik eta modu onenean erakutsi ahal izateko. Badakigu hau guztia lortzea oso zaila dela, baina badakigu baita inbertsio seguru bat dela umeetan inbertitzea, etorkizun on bat nahi badugu behintzat. Beraz, ahal den neurrian, zuen laguntza espero dugu.